Les he comunicado tanto a dos promotores de la consulta como a dos portavoces de dos grupos municipales en el ayuntamiento que, dando continuidad a esa iniciativa popular que hubo con recogida de 9.000 firmas que pedían la celebración de una consulta de la ciudad, la semana que viene dictaré una resolución fijando la fecha de la consulta, que bueno, será el 19 de febrero del año 2017. Hori horrela da badakigudako urte honen bigarren erdialdean beste hauteskunde prozesu bat izango dugu da, autonomikoen hauteskunde prozesua, eta gure arautegiaren arabera ezinezkoa da hauteskunde garaitan konsulta egitea eta baita ere konsultaren prozedura guztia aurrera eramatea, eta hori salbatzeko ikusten dugu fetxa egokien bezala otsailaren 19ko hori. Gainera jakinda, bueno, udaletxeak prestatu egin beharko duela guzti hori antolatzeko, eta horretarako denbora ere beharrezkoa izango dela, eta data horretan ondo iritsi gaitezke da ikusten dugulako.